Beraz, orain emanen dizuegu eta agian lagunduko gaituzue. Arrosan egiten zen garaian orduko egin ginuen kantua. Eskolegia zuzenean festivalekoa. Esker. Arrosako zolan kantu zirimolan naiz eta telebistan ez gaituzten modan. Euskararen garra, lokarri azkarra, gau ilun honetako gure artizarra, zazpion agilez... Eskolegia zuzenean, EHZ izendatua, Ipar Eskolegian kokatzen den festival bat da. Piztu elkarteak eta irulegiko irratiak sorturik, lehen edizioa 1986an iragantzen Arrosan. Festivalaren berezitasuna Lapurdi, Siberua eta Basen Nafarroako gazteek antolatua izatea da, laguntzaile gisa, langile gutxirekin. Uinen hildoan EHZ eta festibalaren 30. urte urreneko podcasta. Kantu zilargia, gau hontan zorion suda Euskal Herria. Ipar Eskolegian iragaiten den festival bat da Eskolegia zuzenean. Adin guziei zuzendua, joera politiko eta engaiamendu ezberdinez osatua dena. EHZak dena konkitzen ditu, eta beste proiekturik ez da, non publiko guzi hauek, barne antolakuntzan edo programazioari edo publikoari esker diren hauek, kurutza arazten dituenak, gaur egun ez dut ikusten. EHZaren proiektua, proiektu kolektibo eta errikoia da, erritik eta erriarentzat egina. Eskoalegi mailako kultureragile alternatiboekin elkar bultzatzen duena. Elisabet Aizager, Idauzemendi eta Eletako garaian arduraduna zen. Ez nuke ikusiko iparra aldea, eta arezenako ez Euskalegia tresna hori gabe. Maite Goienetxe, Arrosa eta Idauze arteko trantsizioan antolakuntzako kidea zen. Festivala beti kokatu da alternatiben eraikuntzan, borroketan eta alternatiben eraikuntzan, eta festivalaren lehen urtean edo urteetan, kasik gaia zen un autre monde posible, beste mundu bat posible da. Borroken alternatiboen oiertzun bat da, lotura egiten du gazte belaunaldiekin. Festivalak euskal hizkuntza, kultura, antikapitalismoa, ekologia, sexu askatasuna, feminismoa, justizia soziala, internazionalismoa eta bazterkeri gabeko baloreak defenditzen ditu, eta hori bere sojeratik. Festivala, pentsatu ginen izan zitekela musika, historia, kultura, drogamenpekotasunari buruzko gogoeta eramateko, baina garai hartan etzen alako besterik. Naroa Gorostiaga Bagiola, EHZaren sortzailean artean zen. Festivalean euskal kultura eta euskal musika erdigunean ezartzen zen, baina horren bitartez zabaltzen ziren ere, edo erakartzen ziren beste jende batzuk, eta hoiei helarazten zitzaien, hemengo gure ingurunearen realitate bat guk ikusten genuena, eta bada haiek ez zutena ikusten. Eta hortan ziren Euskal Herriko historia, hortan ziren drogamenpekotasunari buruzko ahangurak, hortan ziren jadanik emaztean egoera aipatzen zen, biztan dena hizkuntza, euskara, eta uste dut lehen urtetik txato horribilizela euskarazko kurtso batzuk egiten nahi antendako, baina gero aldi beran ere, baginituen parapentean heldu ziren gazteak, baginuen alako nahasketa bat, hipopa ere hor ginuen, pixka bat kajikako musika eta dantza nahi ginuen laborantza munduarekin ere lehetaratu, eta azkenean mugarik etzela adierazi batzun eta besten artean. EHZ-etan nik hasteko ikustutan bezala, biltatzeko espazio bat zen. Eta beraz, bazen hor tresna bat, bazuena historia bat. Julen Oiarburu, Irisarriko urteetan komunikazio arduraduna zen.
Eta gero bakotsak bazituen ere biziben personalak festivalarekin, beraz bazen beti izan da lotura sentimental bat, eta beraz bazen tresna hori ez ustearena alde batetik, eta bazen ere tresna horren baitan ere militatzen altzela, eta gauzak berresmatzen altzirela, eta kasketak bukatu eta sartu nintzen berriz urbildu nintzen Euskal Herritik, beraz nenuen zerbait egin, militatzeko leku bat ere eskatzen nuen, eta EHZ leku aproposa irutzen zaidan, eta beraz hola sartu nintzen, pixkanaka, beran egia erran, pixka bat suste gabean, anekdota baten kondatzeko, ginen trago bat hartzen Azparneko estatu batean, eta lagun batek erantzakun, bianiz, bilkura, jartzeko lehen bilkura, fen bilkura hori, eta zuru bildu, zer esanako ez, eta hola. Agian noitek azten aldu, juloa handena? Juloa? Handen juloa. Badakizu nun baden gehiago? Pasabeltz? Ekan dute? Zaten dut pasaiari begira, Ega? Alde hori emarta ere. Bai? Argeman maila, nire ezagutzen da EHZ-aren bidez. Eta egia da, eta batez ere talde motorrean izanez, zinez, ezagutza hainitz egiten dira, argeman hainitz egiten dira, gero izan dira, badira elkarte bakutsaren bizian, badira gora beherak, barne mailan, eta berda jakin horien kudeatzen, eta horretzen iz batek erantzakun, eta justuki lekorneko tale motorrean egontzen batek erantzakun ikusi duzie, EHZ-arekin hartuko duzie, urte batez hartuko duzie 10 urte. 10 urte heldutasun edo zentzu hortan gehiago zen, eta pixka gogortzen du ere EHZ-ak. 12 egiten ginen, pasten genituen larun bat goiz guziak hemen, batzuk zigarreta egetzen bazen aulako giro bat, eta me kesatzen ginen. Kesatzen eta hortik ateratzen eta untsa zen, ongi ginen. Fen baginen aintzina segitzeko gogoa. Eta hortik lagun talde bat sortu zen uste dut. Festivalen parte hartzen duten pertsonen artean, ahemanak sortzen badira ere, festivala ingurune batean murgiltzen da. Bere ezaugarri eta baldintza propioak dituen ingurune bat. Antxon lan, eletako urteetan permanentea zen. Pentsatzen dut denentzat berritasun bat zela, eta horrek eragiten zituen ondorio desberdinak ez ginituela hainbeste neurtzen ere, denak gehienak biziki gazteak ziren, eta nola lotzen den aheman bat egitarrekin, komertxante batzuekin, hauzapez batekin, bai, laborariekin egiten zen ere. Baina nor bazen ekosistema kompleksu bat biltzeko, eta etzena behar neurtu, zen publiko edo eragile desberdin horiek, ere bazituztela jan interesak. Antzitut informazio garrantzitsu bat. Festival honen helburua geografikoki iparraldean zehar ibiltzea da. Urte batzu egi batean pasatu eta gero, bertze egi batean instalatzen da EHZ, beti barnekaldean. Eta hori, barnekalde eta kostaldeko gazteak elkarpatzeko. Handi eta Pantxika Iturriagen lujetan antolatu zen festivala idauzen. Takin nola jinden ideia gau batez, gau batez, hauaiten ginen eta irratia behatzen ginuen, eta beti festivala lurrik gabe, bala. 1986tik Arrosan antolatzen den EHZ festivalak kokagune berri baten bila segitzen du, antolatzaileek adierazi dutenez aurtengo edizioa egiteko lekurik ezpaitute. Azparnen egitekoa zen 9. EHZ, baina festivala astetik 3 hilabete eskasera, Jacques Coumet auzapezak baimenik ez emaitea erabaki duela salatu dute antolatzaileek. Arrosatik atera eta herri batean plantatzeko asmoa zuten, azpiegitura egokiagoak eskura izateko. Antolatzaileek larrialdi deia egin diete herriko etxe eta elkargoei, 30.000 festivalari eta 1.000 laguntzailek festivala antolatzeko lurrak izan ditzaten. Ekainaren 25, 26 eta 27 egitekoa da aurtengo EHZ.
Eta gio, zentako ez dugu gure lurra, mendiko lurra proposatzen, dut aski handi den, aipatu ginuen, Andreikin, bere amaikin, deitu ginuen irratia, ez dut horit norzen irratian memento hartan, eta senditu nuen ez ziela sinetsi erraiten ginuena. Menez, egiazkia eginela, ginuela zerbait proposatzeko, eta aipatuko dut, eta jarriko gira emanetan, voilà. Eta hola da, bi egunen burian nor gintzen, Simon Carrer eta Maite Goien ez gintzien, voilà. Eta gio abiatu da, hola. Pantxika eta Anjeren esperientzia ez da leku aldaketa guzietan bizi izan den egoera. EHZ-aren antolakuntzan ibili diren belaunaldi guziek desberdinki esperimentatu dute hori. 2012ko festivalaren ondotik, uste dut gainera jadanik erabaki ginuela bederen buruetan festivala eretatik joanen zela azken festivala pasaintzin edo momentu berian. Eta leku behiaren hautatzeko baginuen, duda initz baginuen, ea Barnekaldera joan gehiago, baina garai hartan ere bazen ala ere musika tipi bat ola gure buruetan azkenean Barnekaldean egonkortzea festivala, kostaletik urjuntzea, arrisko ondiegia izanen zela, eta zinez nik uste dut egoera ekonomikoak leku gehiegi hartzen zuela gure buruetan, ni lehena. Eta horren obsesioak azkenan autoriak eragin dituela hainitz. Hainbat aukera, horretzeniz, gutun edo erriko etxe askori gutunak iorri genitula. Adibidez, ioldiko erriko etxeari, makia bazela ere, aiziritze, irisari, eta beste. Baina, horretzen iz, bildu ginen, ioldiko ostatu batean, gutunen idazteko, eta hala, pixka bat, ikusten ginen erri batzu, baina zinez ikusten dutalarik nola eraman izan den transizioa isarritik arberatzera, ez zen, bezpada horreko lanketarik izan. Ez ginen horino, problematika logistikoak eta ipatzen ginuten, baina lehen gauza zen, ea norbait prest den gure rezebitzeko, eta gero hasiko gira zinez mamian txartzen eta aztertzen. EHZ 30 urteko proiektu sendu bat bada ere, ez da hautasunik gabea. Erri aldaketa bat dena hankaz gora ezartzeko arriskoa ere bada, eta lan handia galegiten die momentuko arduradunei. Bai laguntzailean arteko lana eta importanteena agian helmuga berriko erritarrekin ahemana. Elisabet Aizager, idauzemendi eta eretako garaian arduraduna zen. Urte hortan beraz taldea mobilizatu zen taldea erabaki zuenak EHZ-ak segitu behar zuela eta proposamen bat egin behar ziola gazteriari azkenean. Aritu ginen lanean eta hainbat egitan ibili ginen, beraz Eleta, Azparne, Makea, Dona Paule, baziren bost. Ez nizera joz garenaz, gaizoa, barkatu. Eta hortan ibili ginelaik, gero azkenean administrazio kontseiluan erabaki ginen Eletaren proposamena aurkeztea biltzak nagusi batez hemen azpian suriatean. Arrakastatxoak zien biltzak nagusiak zien bazen dena jende. Garai hortan jadanik baginakien zahajek deituko ditut, garaiko zahajek. Ez zutela nahi, eta pentsatzen zuen animaleko pitokeri bat egiten ari ginela. Arrisku hartze bat zela gainera. Eta egun hortaz nio joiniz nun erabaki zen, nik uste urtean zehar jaraike ez ginen heroak gogoetatua zen eta proiektu konkretu bat ginuelako segitu ginuen. Baina egun hortan bozkatu zen segitu ala ez, eta nun eginen zen. Julen Oiarburuk bi erri aldaketa ezagutu ditu. 2019an irisarira iritsiera eta 2008an irisarritik arberatzerako aldaketa. Hor bazen sentimendua, irisarrin, lau edizio egin dituen irisarrin, 5 urtez, egun ginen irisarrin. Momentu batean ere ikusten zen beste belanaldi bat
heldu zela EHZ-etara. Duku, pixka naturalki dinda, beste leku baten atxemaiteko beharra, logistikoki ere zailagoa izanen zen isarrin segitzea, zen hori, eta azkenean berriz ere hor zinez bai aukera desberdinak landu ziren, talde bat muntatu zen espres horren lantzeko, eta hor bai beste isarriko lehenengo edizioari konparatuz, hor bai gauzak gehiago aintzinetik egin ziren, Bozkara eraman zen biltzar nagusian, gauzak gehiago eginak izan ziren hautatugilarik isarrin eginen zela, roitzeniz egin ginoen biltzar nagusi pixkat surrealista bat Zizpa gaztetxean 2019ko urtarrilean. Hor ere ez ginakien oraindik nun eginen zen, zen sobera bozkatu nun eginen zen, hor aldaketa isarritik arberatzera, izen gauzak obeki eginak izan ziren, egitura deia hor zen, laguntzailegoa hor zen, komisioak hor ziren, eta guzi, zen berdin. EHZ festivala 5 aldiz leku aldatu da. Batzuetan egoera zailak bultzatu dute aldaketa hori. Beste batzutan belaunaldi aldaketa baten ondorioa izan da, edo behar behiak sortu izan arena. Ez dakit, untsa egin dugunez, batzuek erraitzen zuten urrun egida, bakotxak badu boi ikusteko moldia. Eta zen festivala xoko juntat ekarazteko, bai, nik untsa etzan maiten nuen hoi, zenta beti, Ezagutazteko, Eta kostaldeko jender eakusteko badela beste bizi bat garazitik rat, ez dela eta xirtuak beharrik, eta una diteko, eta ez pasaporteik, eta edeuze, urrunda, berbidia da, endaiatik osaseat edo osasetik endaiarat, kilometroak dira, hoizen ideia, ez dulu bate. Uste dut administrazio kontseilua jabegitu zela momentu hortan. Egun hortan bozkatu zelaik bizki momentua deja izan zen ere, uste dut bizki indartsua zen, eta baginituen zinez nire bizipena da zahak kezkatiak. Eta haiek usten zuten administrazio kontseiloa kezkatuak ziren. Indartsua zen, horiek usten zuten, eta gero guk administrazio kontseilu hori behosatu ginuen, eta segitu ginuen. Nungira hemen? Laguntzaileen ajeran. Ados. Eta nuna pasten da hor? Momentuko kalmea. Kalmea gira, beraz laguntzaile gehienak haien kartak hartu dituzte. Ados. Baina goxuan, entuz dira hola. 10 minutu guziz. Eta bestenaz ez dela ikinor zeiten duzie demora tarte hortan? Horri gira paietak emaiten. Nun? Ebegien inguruan, kopetan, sudujan. Eta gero hitz egiten dugu ingurukoekin batzutan ere. EHZ festivala laguntzailei esker sortu zen eta ala bizi da. Oinarriko multsoa talde motore deitutakoak osatzen du. Horrez gain arduradunak badira komisio bakoitzen antolatzeko. Adibidez, segurtasunaz arduratzen den komisioa, janariaz, ostatuaz, programazioaz, komunikazioaz eta bar. Ondotik festival garaian laguntzaileak badira, izan 6 horreneko txanda duten postu finkoak edo 4 horrenekoak. Elkartasun kolektibo honi esker festival hori egingarri da. Nik ez ditut, lehen edizio horiek ez bizki, pertsonaki bizki, ontsa bizki izan, hori zakabe, dena berria zen eta adibidez nire sartu nintzen komunikazioan. Eta alere, zeltasuak konetut lekoa atxemaiteko komisio hortan, eta ez nakien deus egiten. Eta berriz zitutzen entziko gauzara, hola gertatu zen. Amabos gira main inguruan, nor arduratzen da logistikaz. Ni, norek ginen du komunikazioa, dak sueten gira hola, norbait behar da, gu. Hola pasatzen, beraz, ez ginen deus ez hautzen. Zerutik, eta beraz, lehen urte hartan, bakustak bertu bere leku atxeman, berritu bere... Beraz, aski, zela izan zen, eta gauza bergeniz baziren, atibidez, nik elgarrizketa, egiten duen elgarrizketak prentsarekin, edabideekin, eta ezen erretz, non txekunan bizian elgarrizketarik egin,
hor kolpez amarnaka, eta hor bereziki urte hartan izan ziren elgarrizketa hainitz, egualeko prentsarekin, eta guzi. Beraz, batzen dere seroso nintzen, hortako, izan ziren momentu batzu, biskat, biziki kontent, hori erten dut, biziki untsa pasatzen, ez dut, hori da beti berda leku atseman, ez zira ere zilegiz etxen nintzen, EHZ-aren izenean mintzatzeko, egun batik bestera, EHZ-aren izenean mintzu zira. Nik hatxarretik ezagutzen nuen festivala antzelaik, arroz antzelaik, ez laguntzaile gisa. Hala, eta gio dindelaik siberurat, hor izan gira laguntzaile hamost egun aintzin, hamost egun bestaigan ondoan, eta nik harrigarri atzaman den, harrigarria. Denek ezagutu behar luke holako gauza bat. Sustut, hamost egun aintzin hoik, ikusten duzu pentsa bat, ez da jeuze eta hamost egunen burian. Festivalean, hainbat ejola ezberdin dira. Antolakuntzan, festival momentuko laguntzaile gisa, teknika mailan, kanpoko ekoizle eta laguntzaile gisa, Arrosan 1000 laguntzaile inguru baziren, gaur egun 600 inguru dira, baina lan zamak bera izaiten jarraitzen du. Intzak azamaju arduraduna da gaur egun. Lehen urtean lagunekin, laguntzaile simple ginen egiten genituen lau horrenak, eta hor pasa genituen horren batzu parking zola batean, denetan, eta izan ginen eri janarian. Eta hor janarian zinez giro gozoa zen, zinez bikaina zen, taldea ere untsa arduradunak talde hona ziren eta gogoa emaiten zuten, eta beraz hor pentsatu ginoen, hor eginen ginuke janari postu finko. Eta haiek ere motibatuak ziren jende hartzeko, eta hola egintzen ene ustez. Ne ustez beti segituko dugu pixka bat laguntzaile egiten, EHZ-etan, berden lekuan. Gaur egun alere, EHZ-ako laguntzaile edo antolatzailetan egon direnak beti hor dira, hor batzu festivalari gisa, baina ere haini txekitzen dute edo laguntzen kosuk aldean, edo beste zeretan, edo eldut dira batzutan egun bat montaketara, beraz, ustez beti horako hortan segituko dut, txandak eginez, falta diren lekuetan, eta hori, eta kritikatuz ere, alde berria, behar da, eskuzain niz, ez. Beraz, ustez da anekdotak zaitzen aldira gehiago ze mail errezibitu ditugun aintzineko hasteetan. Adibidez. Laguntzaileekin komunikatzen dugu mailez, beraz haien txandak igortzen zkiegularik. Eta biztan dena, baditugu sorpresa bikainak aldi oro, azkenean ez nahi zelduz, eta klasikoa da baut basoa, zuri, zindiegu deusekan. Eta gero badira ala ere pepita batzu urtero, dibidez, batek aurten egin du lombalgia bat ezakigu zer egitean, baina ezin izan du etorri. Gero batek igorri digu bere gurasoak etzela gehiago ados, bera laguntzaile izaitea. Eta gero batzen baditugu bere gurasoen mailak zuzenean jaiteko, ez direla ados haien aurra etortzeko laguntzaile izeraz. Bakoitzaren laguntzak izan engaiamendu ezberdinean du festivala eraikitzen eta biziarazten. Azkenean, festivalan ikasten diren gaitasunak egunerokoan ere erabilgarri dira. Festivalak niri ekarri dit bereziki uste dut jendearekin izaiteko eta eraikitzeko zein diren, elikagaiak zein diren horren ulermena, biziki gezki egan dut, baina hori da niretzat irakaspen nagusia. Uste dut eskola bat dela eta ikasten didala egunerokoan, eta sustut iduritzen zait laguntzaile izaiteak, bai sortzen duela ispiritu bat. Ez dakiten etzat positiboa da bakarrik ekartzen didana EHZ-etak. Bete nau festivalak, bete nau sekulan bete ez nintzen bezala, eta ezakit, noizbait beteko naizen berriz beste esperientzia batean festivala bezala.
Eta ustu nau gelditu delarik, zenta momentu batean pertsonalki ez zitzaidan posible hula segitzea bereren permanente gisa, eta urteak eman ditut festivalara behiz itzultzeko eroso zenitu arte hortan. Zenbat belaunaldik eraiki dute EHZ? Puf, ez dakigu, belaunaldiak 10 urte diren, gure kasuan egiai lotuak diren edo beste zerbait den. Siur dena, milaka euskal gazte saretzeko eta formatzeko balio izan duen tresna dela da. EHZ-ako ibilbidean belaunaldi bakotsak bere gauza ekarri du, bere balintze egokituz eta guzi. Eskual taldeak gazten belarrietara ekarrarazi du EHZ-ak besteak beste. Hala, ere sozializazio mailan, ere gazten hartzeko sozializazio mailan. Baina hastea berkomisioetan, ezakit, xaratak bat, amikustak bat, xiburetak bat eta endaiako bat, hori biziki importantea da. Hala, EHZ hori da, eta lehenik edo hasteko sozializazio espazio biziki importante bat. Hala, pentsatut balintza biziki honak emaiten dituela EHZ-ak sozializazio mailan, ipar eskolegia eraldatzeko. Uinen hildoan, EHZ festibalaren 30. urte urreneko podcasta da. Ataluntan, Elisabeth Aizager, Antion Lan, Naroa Gorostiaga Barriola, Julen Oiarburu, Maite Goyenetxe, Andie Uturiag Pantsika, Uturiag eta Intza Kazamajuren ahotsak entzun ditugu. Ideia originala, elkarrizketak eta idazketa, Aitor Servie Txesuri, Irati Fernandez Arbelaitz, Ana Sarria Musika, Aimar López Erason eta Luma Irigoyen Etxeberri. Musika komposaketa, Aize Karrikaburu eta Eskerrak Debrutegia elkartea, Onpiztu Antxeta Irratia eta Intza Arrieta. Podcast hau Usur Bilgo Udalak eta Jaken Fundazioak sustaturiko Joan Mari Torrealdai Bekaren 2. edizioari esker eginda. Uinen hildoan, Euskal Herria zuzenean festivalaren podcasta.